Bizkaiko Foru Aldundiaren bozeramaileak Juan Maria Aburtok Gobernu Kontseiluan hartutako erabakien berri eman du. Hasteko Aburtok jakinarazi du Aldundiak onartu duela 35 milioi euroko diru laguntzak ematea adimen desgaitasunerako eta gizarte inklusioko politiketarako. Guztira 57 hitzarmen sinatuko dira eta hala foru erakundeak babes sistemari eusteko apustua berretsi du. Halaber, Aldundiak 2 proiektu onartu ditu, ondarearen gaineko zerga berria eta iruzur fiskalaren aurkako neurrien araua. Gainera, Aldundiak dekretu batzuk onartu ditu, besteak beste, ondare higiezinen gaineko zergaren katastro balioen 2013ko eguneratzea. Bestalde, kultura sailak ia 424.000 euroko beste diru laguntza bat eman dio Bizkaialderi, Bizkaian eliteko kirola sustatu eta garatu dezan. Amaitzeko Aburtok adierazi du Espainiako Erresumako kontuen epaitegiak behin betiko artxibatu duela ferriaren bonoak direla eta irekitako prozedura.